Bueno, hiritarrek badaukate aukera egun hauetan hona hurbiltzeko, ikusteko eta baita ere alegazioak egiteko, alkateak eskatuta edo udaletxeak eskatuta, baita luzapen bat egingo dugu, alegazio horiek aurkeztu ahal izateko 15 egun gehiago emanaz. Bueno, ondo deritzogu udaletxeak hala eskatuta, denbora hori ematea beharrezko ikusten baldin bada, eta hortik aurrera ekingo genioke konstrukzio proiektua idazteari, baina etorkizun ahalik eta hurbilenean obra, errealitatea ikusi dezan. Bi ezaugarri, hiru ezaugarri nabarmen eman nahiko nituzke bakarrik, teknikoki ez naiz luzatuko, 4 kilometroko obra da, baino konturatu gaitezen, ez da 4 kilometrora iristen, 3 kilometro 900 metro inguru horretan dabilen obra da, baina duen garrantziaz jabetzeko aipatu bakarrik 120 milioiko aurrekontua duela momentu honetan. Ulertzen dan bezala, aktuazioa da pisuzkoa eta aktuazioa da konplexua, Eta horregaitik du horrelako aurrekontua. Eta elementu, nabarmenetako bat izango litzateke hor dagoen, tunel txiki hori, 300 metro inguruko, tunel hori, hainbat eskariri erantzunez, jasotzen duguna, hobeto, soluzio hobea izan daitekeelakoan. Proiektu hau beda Gipuzkoak hurrengo urteetarako baduen proiekturik garrantzitsuenetarikoa, dudarik gabe. Hau delako, gure errepide sarean puntu estrategikoa eta behar duena gainera horrelako hobekuntza.